Horta, zergatik irakurri Monez handia? Nik arrazoi batzu aletuko ditut, ez? Lehenbizikoa izateke liburu irakurterrez xamarra dela. Zaitasunik gabea, hizkuntza aldetik, ez jatorrizkoan eta ez da itzulpenean. Egiturak ere arintzen du irakurketa. Liburuak luzati ditu, zati bakoitza etapa bat bezala planteatuta dago, eta zati bakoitzaren barruan 15 kapitulu daude bat ez beste. Oihartzunez eta leitmotiv ugarirekin aria ez galtzeko. Historia bera ez da oso korapilatsua, nahiz eta momentu batzuetan erritmo geldiagatik edo luzamenduengatik, oztopoa izan daiteke, ez? Bigarren arrazoia izango izateke historiak duen alderdi autobiografikoa. Egiazkotasun handiko narrazioa lortu baizuen idazleak. Tokiak mozorrotuta egonda ere identifikatzeko modukoak dira eta personaiak ere bai. Mapa bat hartu eta lekuak lokalizatzeko gogoa ematen du. Eta seguru nago askok ala ingo zutela. Errealitate fikzionatu hori askoren gustukoa da. Hirugarrenik, abentura liburua delako. Beraz, jotenik gabi xamarra. Liburua literaturaren genero bakar batean kokatzea zaila da. Argitaratu zenetik etiketa desberdinak ezarri zaizkio. Eleberri poetikoa, haurtzarokoa, erregionalista eta mistikoa. Adituek nola nahi ere bi genero nabarmentzen dituzte. Lehen aipatutako alderdi autobiografikoaz gain, abentura eleberria eta eleberri iniziatikoa edo salduntza eleberria. Hoien elementuak edo ditu. Eta komeni da gogoratzea Fournierrek abentura liburuen idazle ingles handiak izan zituela inspirazio iturri. Daniel Defoe, Stevenson, Kipling. Abentura eleberriak erakargarriak dira, batez ere gazteentzat. Erritmo bizioagoa da, suspensia dago kontakizunean zehar, eroien gorabeherak, zalantzak, frogak, maitasun istorioak. Nahiz eta, abentura liburuak gaur egun nik ez dakit gazteek, gaurko egungo gazteek hain gustoko dituzten. Orain zinemak ere betetzen du ez, toki hori batean. Gazteak aipatu ditut eta haiek izanen dira ziurrenik liburu honen irakurleak izatea zen. Halaxe izan da urte hauetan, nerabe askok eta askok amets egin baitute abentura hauekin eta identifikatu dira heroi idealista eta zoritxarrikoekin. Herrizkako eskolaren lilura gorde dute, gaztelu miresgarrien hortikuntza, maitasun amestua, eskuratua eta galdua, elementu horiek guztiak. Halere, edozein irakurlerentzat nostalgiaren eleberri izan daiteke. Herrimina, galdutako paradisua eta haurtzaroa gogorarazten dizkienak. Iraganera itzultzeko gogoa, garai hartako xalotasuna berreskuratzekoa. Amaiera ez da oso zoriontsua, mingostasun sensazioa uzten du. Eta Alain Fournierrek berak aitortu zuenez, beste amaiera bat zuen pentsatua gazteentzako edizio berezi baterako. Laugarren arrazoia, jakin-mina izan daiteke. Idazlearen figurak eta bere garaiak edo testuinguruak piztu dezaketena. Hori edozein libururekin gerta daiteke. Baina Alain Fournierren kasuan, kontuan hartu behar da, 28 urte besterik ez zituela desagertu zela Lehen Mundu Gerran. Eta gazte hiltzen diren artisten inguruan badakigu maiz sortzen dela ospe edo aura edo morbo ere deitu daitekena, ez?